Bai, bueno, ba, hori da, eskenean, dazka hor, no, da, partai edo artista, pasako dian artistak eta artistei, ba, musikal babes hori emango diogu, ez? Talde bat, tinko bat emango da hor, eta, bueno, ba, hor prestatu ditugu, arreroluak, eta banda pardelaren izenarekin, ba, talde bat osatu dugu, talde bert, hortan, ba, Euskal Herrian hainbat taldetan ditzen den musikaria dazkagu, ba, adibidez David Gorospe bateria, gozatik iriko bateria, daukagu Jon Arruti ere bai, Drindotxeko bajista, daukagu Satxa Soriazu, ba, hainbat taldekin ere jotzen duen pianista, eta ba, guk emango diogu, ba, soporte hori, soporte musikala, eta arregola aldetik, ba, bueno, mundu guztiak disfrutatzeko musika ez bakarrik aurrentzat enfokatuta, baizik eta ba, guraso horiei eta aitonomono horiei ere ba, musika aldetik zerbait atzegin izatea.